Azkenean guk Baskulinari Zenterren gastronomia daukagu ardatz, ez? Gipuzkoa lurralde gastronomiko bat izanik, bai gure kulturan, bai gure sukaldariekin eta gure zentro honetan, bueno, ba, gastronomia ardatza hartuta, etorkizunari buruz ari gara pentsatzen eta baita ere ari gara batik bat aztertzen teknologiak eta digitalizazioak nola eraldatu behar duen, nola eragingo duen gure gastronomian. Eta hori ardatz hartuta Gastronomia 4.0 proiektu bat garatzen ari gara Gipuzkoako Foru Aldundiarekin, eta bueno, pixka bat hori da landuko duguna etorkizuna begira, ez? Nola digitalizazioak eta teknologiak eragingo duen gure gastronomia eta nola ba, mantendu gure kalitatezko gastronomia hori mundu teknologiko batean.